miluste guztiei deialdia, astera goazelako. Antxauntegileria? Eixo? Ze ondo restut ezatoz gaur? Eskerrik asko. Bai, ze guapo zauz? Bai, dagoen bitartean. Aprobetxatu egin behar. Hori begize, lehiakideak guk baditugu eta kalitatezkoek datozela! Naroa eta Ider, Igone eta Uxue, Iker eta Beñat etorri garri gure lehiaketara. Ongi etorri! Bueno, ze moduz neskak, Naroa Ider? Ondo. Ondo, 3. saioa esango dugu gure ordiziako lagunentzat. 325 euro. Ondo. Eta ja, zertxu egiteko moduen. Lagunekin atera, zeuek errondaren bate ordaindu, baina agian zeuepe asteburu pasa edo lekuren baten edo. Ondo. Naroa? Zortzi lagun zineten? Bai. Txurtentxo, kuadrilla? Ez. Nola zen? Txustar. Txurten, ez txustar. Bueno, bai, antzera. Bai. Pisokideak esango dugu bai, lagunak izateaz gain. Naroa gogoratuko dugu, historia. Ikaslea, zer da gehien gustatzen datzune, karreratik, momentuz? Filosofia, arkeologia... Ze ona? Ingles filologia ikasten, Aider. Bai. Eta, zemuz doa? Ondo, bai, zango nuke ondo. Alan, gauzeri politxen edo? Ba, fonetika igual. Bai ba, ondo. Asko gustatzen zaizun hitz bat, ingelesez? Bat? Marvelous. Marvelous! Ai, marvelous! Zoragarria da. Ondo. It's marvelous. Bai, eta gero, Naroak eta Iderrek gauero, faltzen dute miluze ikusten, amanta perra, eta orduen hau zoragarria izaten da. Horre itxitie, ainonak gure lehiaketan. Neskak, ongi etorri! Eskerrik asko. Igon eta Uxue, gure amigarrenez, Gabon. Ondo? Bai. Leku hartuta? Bai. Gure bi fisioterapia ikasleak. Zemagarren mailan? 3. Hirugarrenean. Eta zuek ere badaukazue irakasgai gustakorik, bereziki, Igone, baten bat? Bueno. Zer? Kirola agian oin. Kirola, bale. Zuei, Uxue, irakasgai izuete gero pazienteekin eta tertulian ondik bideratu? Ze izaten da momentu nahiko, bueno, esanguratsua hori ere, hitz egingo dut ez? Bueno, zaiaketan dia. Ja. Hori gero, ja, bizitzak erakusten du, ezta? Hori da. Bai, bueno, lepo gogor bat dagoen lekuen, oneri hau gustatzen zaie. 3. mailan ja krak, hasta zui egin edo ez? Ezta? Bigarren mailan batzu. Bai. Praktika arriskutsuak horiek, ezta? Bueno, ni euren esku jarriko nintzateke, eh? Ni 4. mailan. Ni, bueno, bai. Bigarren saioa, momentuz dirurik ez dugu irabazi. Dirurik ez. Gaur akaso, asmoa baita, ezakua irabazizkero bidaia egitea. Nora? Ezakigu. Ikusiko da. Bueno, ba, animo eta sorteo. Eskerrik asko. Iker eta Beñat gure lehiakide barrezaiak ze moduz, Iker? Ondo, Iker, non dizatoz? Bermiotik. Bermiotarra. Oh, Bermiotarra. Anime, hau ere. Anime da, hau miluzera. Beñat, bilotarrazu. bai, bilbotarra, bai. Eta zer zari klaseko lagunek? Bai, klasekidak. Ze ikasten, Beñat? Geologia ikastu dugu. Oso politxe, Geologia? Bai. Bueno, ze moduz due, karrerie? Luchando. Bai, Bai, ederra? Bai, politxera. Gauza asko ikaste. Irakasgai gustokorik, bat? Bat ere, jo, Iker. Iker sufrimientu orduen. Zer egiten duze, behartu hori ikastera edo? Ez. Bai. Bueno, kimika gustan diak bastante, da, 3. urtea jaurten egiten, así que... Ondo, zemat klasiak, Bai, Beñat? 3 garriz, errepikatu gulako, 3. Gusto hartu diozue. Vale, ondo. 3 aldiz errepikatu Bai. Ondo, eskubaloi jokalaria zara, Beñat? Bai. Ze taldetan? Beltxagorrin. Beltzagorri. A ber, jokalari amateur, Bueno, ondo. Danok izan garan moduen, jokalari amateur, ondo. Errekirolak, Iker? Errekirolak? Gustatu, ez? Bueno, bai. Bueno. Ikusi, telebizinun dagoenien. Ikusi, eginez. Zuri geologia ez bitartean gustatu dena. Bai. Ondo. Errekirolak edo. Ze intentzioaz gatoz? Irabazteko. Hombre. Oso ondo, hori argiraku. Ondo pasatze bai. Dondo pasatze bai, hau pomotileko ongitorri. Geologiak tartean lurrazpian zer dagoen, ezta? Arrizeketa, bai, Arrizeketa. kapaketa. Zakuazpian badakizu zer dagoen? Wow. Zenbat harri bitxi. Erne, gaur jokoan, 57.000 euro eta 50 euro! Oso no! Geologiak urretxindorrak ez ditu azertzen, ezta? Bai, geologiak dan aztertzen Dena. dau. Urretxindorrak zertan dauin be, bai. Urretxindorra ikastola Bilbotik! Zerto! 57.000 euro, Kotxe handi elektriko bat 57.000 euro. 57, Garesti mortal. Kotxe bat erosteko aukera, Naroa Aider. Kotxe dago? Ondo. Bai. Gure zakoa irabazita horretarako puntuak biltzen hasiko gara. Arrasto. Gure lehenengo proba, eta badator lehenengo arrastoa, lehenengo taulaku, urrazpian arnasten daki. Arraina. Gigon eusue? Buceadoria. Ondo. Iker Beñat? Submarinue.
hiri handietan presentzia nabarmena du. Paso. Igon Eusue. Arratoia? Iker Beñat. Tuberiak. Denak bazterrarazten ditu. Pista ona. Puntatik punta gabiltz, baina bai. Denak bazterrarazten ditu. Paso. Igon Eusue. Zaborra. Iker Beñat. Olatue. Ez eskatu futbolean jokatzeko. Sirena bat. Eider, benetan? Hankarik ez duta, ondo. Ondo! 70 puntu zuentzat. Badauka Eiderrek usaimen berezi Bai. betonetarako, Ondo, Biarrain. sirenekin ibili garelako, oso ondo. Igon Eusue, guazen, bigarren taula, bigarren kontzeptu ezkutua, eta lehenengo arrastoa, Italian eta Donostian asko daude. Turistak. Bai, bueno. Iker Beñat, Frantsesak. naroa Eider, Konkretuki. Zagunak. oztuta dabil beti. Oso ona hau ere. Bai, bikote? Paso, Estela? Iker Beñat, Lapurrek. naroa Eider, Ardoa. buruko mina sor dezake. Ez da ardoa, Igon Eusue, zerbait? Izotza. Izotza? Iker Beñat, Paso. naroa Eider, Elatua. izozkia, oso ondo. Izotza ez izotzia, bai, 80 puntu gehiago zuentzat. Zerto? Eta Iker Beñat zeuk erantzuten hasi hirugarren taula honetan, beste kontzeptu ezkutu bat, benga lehenengo arrastue, asko galdetzen da beragatik. Azterketa. Naroa Eider, Etorkizuna. Baita ere? Igon Eusue, Izena. ikusezina da. Humorea. Naroa Eider, Denbora. Igon Eusue, Beldurra. Oso abstraktutik gabiltza. ondo, bera faltan ere ongi pasatu daiteke. Ordua. Opa, Eider. Zalantza. Igon Eusue, Denbora. Sana dago. hoteletan ere egiten du lo maiz. Iker Beñat, nora ezean. Zerbait bota? Ez dakit, azafata bato. Bueno, Ikusezina, azafatie, bai. Naroa Eider, Hautxe. Igon ikusten da, Eusue, venga, beste Bai. arrasto bat. Paso. Mutilek, venga, Bizilagunen artean asko lapurtzen da. Oso ona. Erlojue. Bizilagunen artean lapurtu bai, Naroa Eider, Ze bizilagun dauzkazu, Iker? Vale. Korreoa. Igon Eusue, Lasaitasuna? Bai, galanta. venga Iker Beñat orain bai. Pasahitza eskatuko dizu, ziurrenik. Mobila. Ai, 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 ai. Naroa Eider, Wifi. wifi, kostatu zaigu. Bai! Wifia! Eta bizilagunena egia da. Erlojuek lapurtzen, Bai, ondo. gero izenen kontua ere, oso Bai. famatu egin zen Router Ordorika. Ai ba, Batek bazeukan. Bai, bai, bai. Aiba. Ez da broma, ez du nik asmatu. Router Ordorika. Naroa Eider, 50 puntu gehiago, zuentzat. puntu danak eurentzat. Hori da. Danak eurentzat. Gehiago, bai, gehiago nahi. Wifi Bai, bai. aktibatuta beste taldeekin orain imintzio batzuk. Bai. Naroa Eider, Bai, bai. hartu lekua, Igon Eusue beste aldean zuek ere. Eta ia, routerrak zer dakarren, denbora. Zenez. Hamsterra. Ez, intzu konzertan. Nahi duzuenean. Zezena. Urtsintxa? Gertu. Txapela. Ez, ez, ez. Usue. Arratoia, xagua... Bero? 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 Xagua, kategorisia urtsintxa iguala da. Ai. Bigarrena. Moskortu? Moskorra? Bueno, bueno. Taberna? Bai, eta? Esnatu. Bixamon arrezaka. Ez. Opa, Eider. Venga, Eider bakizu. Zer dan?
Eguna, egun sentia. Bai, Gaba, gaupasa. Hirugarrena. Hirugarrena. Txikia, aurra, eseri. Aulki jolasa. Bai, eta zer dira? Lagunak Jokalariak. aurke jolasian. Bi. Bi ume, bi Bi. lagun, bi pertsona. Bai, baina. Jokalari, partaide, Bi bakarrik dira. Epa, denbora. Finalistak. Aurkien jolasean bi finalistak. Bai. Hamsterra ere eskara iritsi. Hamsterra, eta gero gau pasa. Bai, justu esnatu ez zara egiten. Baina, bai, etzen. Ezkenekien, Bai, erraza ere. Gau pasaren entzun dugu zue, denporaz kanpo Bai. hori zelako kontzeptua. Bueno, punturik, ez dugu banatuko. Baina Oraingoa, oraindik luze due. Venga, Bai, akaso, egone usue. Gau pasa txiki bat. Hartu lekua mesedez, Iker Bainat bezaldean. Ja, lehenbiziko puntu batzuk, Bi atetan behar ditugu. Denbora. Hasi lanean. Tanga bat. Tanga, bai. Ugera egin. Salto egin. Buru salto egin, marrazo bat. Ez, eta marrazoa. Zer da? Izurdia. Izurdea, oso ondo. Ikain, Gidatu. Kopilotua. Kopilotua. Pedalak. Autoeskuela Bai. txoketen. Autoeskolan laguntzea. bai, Paziente bai, autoeskola. bai. Autoeskola klasean istripua, ondo. Bai. Oso ondo. Zora, harri. Usue, masaji emoteko tanga utzita edo kendute. Bueno, segun ez. Bueno. Segun momentu eta zeinari, ondo. Iker Bainat, badako zui idatzeko baimena? Ez. Ez. Ba, apunta ja, Apunta Ondo. ja. Kontuz basurdiek azetori dana, Aurrena Bai. kimika, eta gero gira baimena. Bai. Ba, iru oso ondo, 60 Bikain. puntu. Iker Bainat, eta puntuak irabatzen hasita, segi hortan. Hartu lekua mesedez, naro Eider bezaldean zuek. Ia, beste hiru, Demora. Kusi ondo? Bai? Hasi ba. Zopa. Edan kafe hartu. Zopa, bai. Espaguetiak. Espagetiak. Fideoak. Bideoak. Txirulajo. Saxofoia. Oso ondo. Hegazkina egan egin. Ez da Txoria. Egoaki. Baina zer da? Txoria. Ez da txoria. Kaioa. Usoa. Ez da usoa, Usoa. ez da txoria. Ez da egaztia. Hegazkina helikopteroa. Ez da ere. Zer da hori? Egan egin. Baina zer da? Egoak. Bai? Egok. Zeinenak? Pingüinoa. Ez? Zer da? Aztie. Ez? Libelula. Ez da libelula? Eltxoa. Eltxoa. Ez da libelula antzekoa? Eulia. Amona bantangorrie. Ez? Joe. Beste bat, bota. Tximeleta. Tximeleta? Bai. Harrapatu, tximeletak harrapatu. Nok? Tximeletak, umeak tximeletak Bai. harrapatu. Vale. Sondo. Kostata. Kostata egu tximeleta ikustea, Kostata, tximeletara. Egoa dauzka, ez da usoa, ba, ezakit, ba... Ondo. Eider, abertu da saxofoia ere? Bai. Eta zurea? Nerea etxen dago. Oh, Urrengun ekarriko dau, Urrengoan. seguru. Beira. Bale, ba, irurak asmatuta, 60 puntu, talde bako txarantzat. Hieroglifikoak ate joka ditugu eta miluzen orain, venga, garuna estutuko dugu, naroa Eider, zeuekasi eredu emoten. Saiauko gara. Lehenengo hieroglifikoan eskak, denpora. Billy. Bihotzean daramagu, Billy Eilish. bai, Billy, Billy. venga egin, eragiketa. Chelish. Billy. Irakurri? Bizitza. Irakurri? Bihotzean daramagu. Bitxia. Bitxilorea. Ez, Bitxilorea. bilintzer. Billy. Bihotza. Bilintz. Bilintz. Triste bizi naiz eta Hilko banitzo be. hilko banintzo be, bilintz. Ba, Billy Eilizan. Bai. Eta bilintz Kara, bilintx. teixa. Bilintz. Ondo. Billy Eilish ere esan dugu, baina... Bai, Donostiko Antzoki Zarran, zukarrakazta izan Bai. zurlekuen, hor, arduraduna zan. Bai, Bai. Eta begira, Bertan bai. bizi zen eta... Musiko baninduan. Babitu. Alakorik genuke nahi nik, Gerra Karlisten hil zen bertan. Bilintz. Naro Aider, triste bizi ez, bigarna asmatuko dugulako, guazen denpora. Ilo etzait iristen oraindik. Belaunera. Bela un,
Belau infinito, belau eta... Belaunera bai. Belaunetara. Osatuko dugu. Belaunetara. Hori bai. Belabatun. Belaun eta belaun hori etara doa. Belaun etara. Osondo. Ez zarete triste biziko zuek. Ez. Berroi damar puntu gehiago. Ondo. Osondo. Igo neuzue, ariketak egin behar dira, eroglifikotan ikusten da. Venga, guazen, lehenengoa, denpora. Baloia eraman du. Nor da? Karra, Bale? Egin eragiketa. Teak. Bai, egin eragiketa. korrabiteak, korronteak, Bai. Karrele jaldaktorea, karra. Eta eragiketa egiten dugu, hoiek hogaitxik ordezkatu. Korro. Korro. Eta korron, teak ikusten ditugu. Korronteak. Oso ondo. Batetik bat. Hau paneskak, bigarrena. goazen. Denpora. Noiz jaioa da. Bogata. Bai? Kata... Bai? Katakua. Kataku? mea, Bai? Oso ondo. Bokata zilabaka, borik ez. Kata eta ku hori mea zen. Katakumea. Noizko da katakumie? Ze polita katakumeak, Bai. Liberoitik. Bai. Gero handitutakoan pixka beldurra, Bueno. Atua, etxean, katurik? Bai? Izena? Petra. Petra! Ze ona. Agur bat bidali nahi duzu? Beti. Petra! Miau! Egun mundu! Agur bat hori da, ez da? Kaleko katuetako teznik. Bai? Inguruan, ez da? Bai, eta orduen lagunekara. Ondo. Benetan. Iker Beñat. Tamaina hartu, Denbora pasa horri, zegero. Zeke monikara gehiago, katu batek edo eroglifiko batek? A ver, jeroglifikoan arabera. baina- Oso ondo. Ba, guazen mutilek, denpora. Bidaian harrapatu nuen. Dabe isilik... Ga, bale? Ga isilik... Isilik ez bestera batera. Isi. Labur hau. Nola? Emoi bat. Isi... Eta... Venga, Ez da segi. isi. Ga isi... Gaiz. Ga... Gaiz eta... Zabai, segi. Ni idea. Gaga, erdia behar dugu. Ga, Enekin. iso. Iso, isi, isilik. Bota aukerak. Ga, iso, ta asuna. Gaixotasuna. Bai, urruti. Bai, oso. Bastante. Gerturatu, oraingoan, gerturatu. Bigarrena, guazen denpora. Etxaizu belarretik sartuko. Zer da? Poker, Pokerra ez. karta, Ez, kartak Mus. ze. Bai, mus. Mus... Osea, untz bat o... musakerra. Mus? Muskerra. Vale. Musa goizen? Kerra, silabaka. Harik ez, kerra bai. Muskerra. Oso ondo. Ez da sartu belarritik, Puntuak bai, berroita mar zuentzat. Hori da, erreferentzia literarioa. Zer ona. Zazpikitxo bat, orain, Ondo. Instagram bidez, iritsi zaigu ala helarazi digu aingoai erabiltzaileak. Zuaiz batean itxasi da kartel bat, eta kartelean honakoa irakurra ditueke. 30 ahatume. Bueno, batetik zazpikia ze ahatekume esan behar da. Baina hori baina gehiago gustatu zaigu informazioa. Antza, zuaitz honen inguruan, urmailtxoaren bate egongo da, aurten sekula baino ahatekume gehiago bizira undu, normalean kaioek jate dituzelago, baina aurten kaioek oporrak hartu dituzte, orduan, 30 ahatekume biziri daude. Ze polita, txalo bero, Bai, ze. Ahatekumea. Ze politxe. Bueno, zu bakizor garrantzitsu katie da bai. Nola barkatu? Katie da Ja. bai. Bai, ondo. Naturak erregulatzen du Baina bere burua. ondo gustatzen zaizkigu. Baina ahatekumeak, Bai. ze politak. Oso ondo. Bilbo! Itxaron, bakize pasadan? Bai. Aurreko biluzetik, oraingoan, buzoia bete zaigu gure entzulen mezuekin. Iradokizunak. Antxon, mesedez, nahi dugu zure xilofonua ikusi. Riro? Mesedez ez. Ez da metafora bat, ez da? Ez. Bueno, Vale. nahi bazoie beste xilofonue ikusi, idatzi be bai. Azken eguna, mesedez, Joko dut minuteko esku. Ados. zuen mezuei erantzuten. Berriro ere, Euskadiko Gazte Orkestako epaimaia, entzun, Kantaku be bai. Ahí ba, Bat, bi, eta hiru. Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Ondo! Ondo! Mi esker! Xilofono danak joten zuzain ondo? Euskadiko Gazte Abesbatza Orkestara zuek ere
Zaki bat sartuko zareten. Bueno, jarri izagun lanean. Edo az gaitezen, hobeto esan da, Naro Aider. Komodintxo bat? Bai, ondo torriko litzeke, bai. Bai. Guazen babila. Hauxe lehenbiziko eskua. Sarrik esan eta Oskorrik musika jarritako poema. Asan da. Ze kombinazioa. Zein da eguzkiaren adina? 1.300 milioi urte, 4.500 milioi, 12.000 milioi edo 15.000 milioi. Bai, aukera bat? 12.000 milioi. Ez? 15.000 milioi. Ez da ere? 4.000 milioi. Geologia, oso ondo. Ez da iritsiko 12.000, 9.000 ja hilko da, izar txikitsu dalako. Benetan? Ez da iritsiko. Bizitzaren erdian gauz. Bueno. Ez, bai. Gula zai. Bai. Nola esaten da, burpila, Pasai aldean, gorpola, perrila, perrelea, edo girpela. Pasaia. Girpela. Polita da, baina ez da zutena. Errebotea, Perrilla. perrila. Bat banik ere asko erabiltzen du. Ene! Aurrera, bai. Zein da, Zarautzen dagoen dama eskulturaren egilea? Miguel Ángel Lertxundi, Elena Asins, Marcos Hernando edo Dora Salazar. Marcos Hernando. Oso ondo. I. Aurrera, musika pixka bat. Ozere, zortzi behatzi hamar, Euskal Herria korrika. Ze urtetako. Zein urtetan izan zen 10. korrika? 1985an, 1987an, 1989an edo 2001an? 1987. Zondo. Urte ona. R. R. Sarrik esan eta Oskorrik musika jarritako poema. Aurrera ingo dugu? Bai, bai. Mendebaldeko nork deskubritu zituen Iguazuko ur jauziak. Hernando de Sotok, Alvar Núñezek, Diego de Almagrok edo James Cookek. Alvar Núñez. Ondo, bigarra, Ondo? Txalo lotxati bat Te. entzun da, bueno. Jarraitzaile sutsu bat eta konaroak. Horrenik askatzeko ez dena den. Ez. Erreparatu, Bai, saldiari. bai, bai. Nola? Abestu mesedez? Sweet Mary. Sweet Mary. Sweet Mary! Oso ondo, neskak! Oso ondo. Ondo, Sweet Mary. Honekin, akaso? Saiakera egiteko aukera. Naro Aider. Saiatu nahi duzue? Edo aurrera? Aurrera. Bai. Beste bat. Zenbat pixatu dezake elefante batek? Guau! 2.000, 3.500 kilo artean, 5.000 lareun, 6.000 kilo artean, 8.000, 10.000 artean, edo 12.000, 14.000 artean. 8.000, 10.000. Errebotea. 14. 5.000 lareun, 6.000. Guau! Hori ere ikasten da. Eta zer jan horren beste? Bai. Bedarra. Pisatuta. Beharrezko. Iker Beñat. Komodina lortzeko aukera hemen. Bai. Askatu nahi duzue? Ez? Ez. Ez, keba. Naro Aider. With or without you. Ze urtetan kaleratu zuen YouTube kantu hau? 1978an, 87an, 93an edo 96an. 1987. With or without you. Ederra. Sasofoiarekin jotzen duzu, Aider? Ez. Vale. Eta ze ondo zahartu dan. Bai. Kanta batzuk txerto sartzen dio, baina ze ondo zahartu dan. Askatzeko aukera berriz ere. Zuena da eskua. Hortxe gara, Bai. Saiatu, besterik ez bada? Bai, a ber. Eider? Bai. Inork agintzen ez didalako dut maite dudana. Zuzena da? With or without you. Oso ondo! Oso ondo!
Nik bebai, Komo baina zuentza? Nik bebai. Marifa, ja, esan ezkero. Inoko agintzen ez dutelakoan. Maitazazu hau. Maite dutena, argi hau. Ondo. Ondo, igo neusue. Puntuak eta komodinak, komeni, lortzie. Guazen, bigarren esku azteguena. Itxaso paiaren begi umelen sekretua. Lehenengo galdera neskak, zein urtetan antolatu ziren Seuleko Olimpiar Jokoak? 78, 78, 88, 88. 78 Errebotea. 88. Osondo. Zuerne, errebotea, mikote. Ondo. Entzun hau, neskak. Aigutzua beteak ez baleudea poz, nork emango lioke bizitza honi poz, penak usatzen ditut. Nola usatzen ditu, Joseba Tapiak. Larrua joz, eskusoinua joz, panderoa joz, trikitia joz. Eskusoinua joz. Penak usatzen ditut. Eskusoinua joz. Bueno, hori kantu honetan. Gero galdetu bin behar, bedari. Bizitzan. Ene. Guazen, neskak. Zertan nabarmendu zen Galileiren aita? Astronomia, eskultura, fisika, musika. Fisika. Vincenzo da. Ez da fisika. Musika. Ba bai. Ondo. Abesti Bitxia. bat, Vincentzorena. Asko, Hola, kantatzen. zein aukeratu. Denagonak. Bai, denak ona. Igo neusube, guazen. Nongoak ziren Nefertitiren bustoa aurkitu zuten arkeologoak. Espainia, Alemania, Inglaterra, Amerikako Estatu Batuak. Alemanak? Oso ondo, Berlinen dago, ikusgai. Edertasunaren proportzioak. Erre, bai? Bai, Hauek dira. Nefertitin bustokuek, bai. Esan ningu. Bale, askatzen saiatuko gara. Sorginen oihu urrunera begira kristal hautsiak izango dira. Hortxe Oso gertu, gabiltz. Hortxe gabiltz. Detaile txiki bat, neskak, venga, jarraitu egingo dugu. Jabetu dira. Entzun. Bane, Oso kriskitina joz, urretxin horregoak, Zein da Stand By Me, abestiaren egilea, Phil Collins, Otis Redding, Benny King, Elvis Presley. Elvis? Errebatea, Benny King. oso ondo. Ze polita, bestia. Gitarran dakitz, Bai? benetan. Iker Bainat? Sol dorre. Hiru akorde beti. Askatuko? Ez, bale. Igo neusue guazen. Zientziaren arabera zertarako izerditzen du gizakiak. Beste gizakiak erakartzeko, ura botatzeko, temperatura erregulatzeko, gantza kanporatzeko. Temperatura erregulatzeko. Gure fisioak. Ze erakartzeko bada, nahiko lan. Oin bai. Orain bai. Sorginen oihuz urrunera begira kristal hautsiak izango dira. Oiuz. Bai. Oiuz. Guazen! Komodinen eskak, oso ondo. Iker Bainat, zuen eskua eta hau bi geologorentzako lana ez da? Ja, Banik. indusketa lanak, ondo. Eta bat? Bai, bai. Bai? Bai. Bai, ikustagun. Marinel zaharrak zioena, ze ote da? Ze motatako erradiazioa du argiak, gravitazio erradiazioa, erradiazio akustikoa, alfa erradiazioa edo elektromagnetikoa? Alfa erradiazioa. Ez? Elektromagnetikoa. Haukan Oso eskak. ondo. Ikur gehiago. Zein da, ze amaizen kantu honen izenburua? Baiora, itzuli naiz, bidaia, kemena edo kea. Bidaia. Ez? Kemena. Hori bai. Bale?
R. Hirugarren erronda, Iker Beñat. Zein lurraldek ez du itsasorako irteera? Hungariak, Georgiak, Liechtensteinek edo Poloniak. Opa, geologia. Liechtenstein. Oso ondo. Oso garestia da. Liechtenstein. Bai, Baduz, hirigundua. Aurrera, noski? Bai. Nola esaten da biharamuna zestoan? Jaikina, ezina, eztenda edo etenga. Jaikina. Etenga. Naro, Aider, puntu asko arrantzatzen, Oso ondo. T. Eta, akaso Marinel zaharrak zioena ere badakizu, Saiatu nahi duzu, Ez. Iker Beñat, segi lanean. Nola jarraitzen du miruaren abestiak? Horren beste saiakera bilatzen nuna. Lortu arte, topatu arte, aurkitu arte, edo bilatu arte. Topatu, arte. Bilatzen nuna. Topatu arte. Eta ez nahi... Zer? Abez batzen batera gota kurrikulune? Bueno. Dinot, onda besten zuen. Urretxindorra, zuek, nahi duzue? Zuek lasai, eserita ondo zaudete. Iker Beñat. Dana pentsakor, venga, Esaldia bakoitza askatu bere arte. planetan, gauz, Oraindik ez? venga, guazten aurrera. Aurrera. Venga. Aurrera. Zein euskal taldek eman zituen eskerrak horrela haien disko batean? Bueno, diska amaitu da. Espero dugu gustatu izatea. Orain eskerrak baina lehenago 4 hauek. Hauek aurkeztuko dizkizue. Ze taldek? Negu gorriak taldeak, Pirritx eta Porrotxek, Akelarrek edo Berritxarrakek. Akelarre. Ez? Negu gorriak. Bigarren errebotea. Pirritx eta Porrotx. Bai, ez da? Ba ez, Berritxarrakek. Gero rock and rolla, baina aurretik. Eze, aurrera goaz. Iker Beñat! Zenbat alde ditu pentakontagonoak? 45, 50, 52 edo 55. Esan barria? Pentakontagonoak. Pentakontagonoa. Pentakontagonoa? Zenbatu bigote? Zenbat? Berroko eta mabi. Ez hori beste bada. Pentapikantogonoa. Ez dakit nola den. Naro, Aider? 50. Borobil. Bai. Bale, zuten dira. Bale, esan zuko. Eta askatu? Bai. Bai? Bai? Lurra eta itsasoa batera. Esan, arrantzari ez. Ez. Ba, ez. Garat. Iker Beñat, segi. Bueno, Eta zuzena... Saiatu gara. Eseak esate baterako esan horretarako, eseak baditugu, bai. Zenbat set irabazi behar dira voleibolean partida irabazteko? 2, 3, 4 edo 5. 3. 3. Bai, bai. Oso ondo. Ikain? Zeta gor eta aurrekoek hasitako lana borobiltzeko aukera. Iker Beñat. Lurra eta itsasoa batera doaz. Arrantzaria ez baratxe antxoan. Bat bota dugu hor. Bai, hori... oso agilia edo zan, Bai, bueno. Geologoen izkera. Iker Beñat. Zein santuri eskainia dago Londresko Christopher Wren katedrala? San Paulori, San Petriri, San Joani edo San Josefi? San Petri. San Paulo. San Pauls. Cathedral. Oso ondo. Vale.
Zaiatu nahi duzu zuek? Bai, baina, Ja, ba. Lady Di eskondu zan, San Polen. Bai. Arrantzari, Naro, Aider, ozen eta argi mesedez? Lurra eta itsasoa batera doaz. Arrantzarik? Arrantzarik ez baratzean zuan. Lurra eta itxaso... Hori bai! Kimen Uribe eta Mikel Urdangarin eta... Herrizarra. Herrizarra Beste komodin bat? Bagoazen, herrizarra da gurea eta markagailuak fresko! 560 puntu! Bi komodin ordizian, 270 puntu komodina Urretxu Oñatin, Bermia Bilbo, 340 puntu. Alde nabarmenik ez markagailuen artean, komodin barik Iker Beñat, arriskatu egin beharko zarete, zein da zuzena honetan. Animo! Bale, lehenengo errondan, Naro Aider, zeuk hasiko zarete erantzuten, ikusentzunezko jaialdiak nahi ditugu. Raindance, Animadeba, Indiebo, Sundance, Mostra, Korterraza, Pof, Hot Dogs, Biarritzanete, Gutun Zuria jaialdia, Iturritik. 11 kontzeptua botatik. 8 zuzenak dira, 3 okerrak. Sundance. Zondo. Park City irian egiten da, estatu batuetan. Igo nausue. Biarritzenete. Pop musika jaialdia dau. Iker Beñat. Animadeba. Animaziozko ikusentzunezkoen jaialdia. Oso ondo. Naro Aider. Mostra. Venezian. Iker Beñat. Korterraza. Film laburra Karabako hainbat herritan. Ondo. Naro Aider. Iturritik. Dantza jaialdia da hau. Iker Beñat bakarrik geratu zarete, erantzun zuzen batekin dauden puntuak eskuratzeko aukera edo panel osoko puntuak eskuratzeko aukera. Pausuz pausu goaz. Bat, erantzun zuzen hon bat. Emon. Indiebo. Galdera egingo dizuet, 50 puntu daude. Planto egin eta hartu, edo badakigu erantzuna eta 50 nahi ditugu. Plantakoa. Holan. Bada espada. 50 puntu. 50 zuentzat. Osando. Gutun Zuria jaialdia zegoen lekuzkanpo. Bilbon egiten da letrei buruz. Osando. Bale. Bigarren errondara goaz. Bigarren errondan, neskak igo nausue, irratiak nahi ditugu. Euskal Herria, gure irratia, Arrate, Badiar dugu, Radixu, Sorrosin, Siberoko Botza, Tastaz, Bakalau, Antxeta, Itzaitz. Arrate. Arrate irratia... Ondo. Iker Beñat. Antxeta. Txingudi inguruko irratia. Naro Aider. Itzaitz. Hauxi Berrutz taldearen abesti baten izena da. Xorroxin. Sorrosin irratia. Baztan, Malerreka, Bortziriak, Bertizarana, Urdazubi eta Zugarra Murdi aldeko herri irrati euskalduna. Iker Beñat. Bakalau. Urruñako Euskara elkartea da hau. Igo nausue bakarrik geratu gara, erronda honetan. Komodina. Komodina, erabiliko dugu. Siberoko Botza Mauletik emititzen den irratia. 40 puntu. Planto. Planto, 40 punturekin. Ba, zuentzako. 40 puntuak. Badiar dugu zen leguztan bozegoen beste elementua. Eibarko Euskara elkartea. Eta 3. errondan erabakiko dugu guztia. 3. errondan, Adi Nobel sariak. Nahi ditugu Iker Beñat zeuk erantzuten lehenak, Marie Curie, Martin Luther King, Irene Joliot Curie, Vera Bardak, René Cassin, Leon Tolstoi, Alexander Fleming, Albert Einstein, Ama Teresa Kalkutakoa, Delfina Piñatielo, Nelson Mandela. Ama Teresa Kalkutakoa. Bakearena, 1979an. Naro Aider. Marie Curie.
Lehenbiziko emakumea. Igone Uxue. Nelson Mandela. Bakearena honek ere, 93an. Iker Beñat. Einstein. Fisika saria. Komodina. Komodina, erabiliko duten Aroak eta Eiderrek. Marie Curie eta Pierre Curieren alabak ere eskuratu zuen. Igone Uxue. Martin Luther King. 74an, bakearen kategorian. Iker Beñat, erantzun zuzen bat. Fleminek. Medikuntzan. Ya está, bai. Eta, neskak? Komodina. Komodina, erantzun zuzen bakarra daukagulako. Saulan. Rene Kasin, Baionarra. €40 zuentzat. Edertu erabilita eta markagailuak onela ditugu. 710 puntu ordizian. 310 Igone Uxue. 380 Iker Beñat. Pena, Igone Uxue. Bi fisioterapia ikasle jator. Bilbotik, erdi brometan, erdi... Bueno, azkenean broma zer moduzko izan da, Uxue? Bueno, esperientzia bentsat ona. Gustora aritu zarete, Bi saio egia da, sokatirari gainditu ez eta tirurik irabazteko aukerarik ere ez dugula. Izan baina, Igone, zer daramazu etxera, miluzetik? Ondo pasadula, orduan. Bai, gustora aritu zarete? Bai. Ados, esan dugu fisioterapia ikasten orain, etorkizunean, ze kontsultetan, ze herritan topatuko zaituztegu? Ez dakigu. Nun bukauko dugu. Bueno, espero, Bizkarrako mina daukagunean, zuen gana joateko aukera edukitzea bintzat. Ados? Eskerrik asko, neskak! Apo, bigote, mila esker! Hau da, giro, amiluzeko platoan. Naro Aider. Dotore, Oso ondo. Erraz? Ez genuen pentsatzen nahi ustea. Ba, begira, batele pentsatua, Iker Beñat zuek larritxuago, baina aurrera egitea lortuta. Bai. Bai, ez da? Pozik? Bai, joder, así no espero, así que no. Sokatiran erne orain, hori bai, zuek puntu gutxi horrekin sailkatuta gainera erantzuten lehenak. Ozen eta harri mesedez, bi taldeak prest, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. C siglarekin ezagutzen da Europako Espazio Agentzia. Paso. ESA, Gipuzkoako zein herritan egiten ziren lanbreta motozikletak. Paso. Eibarren, zein da Senegalgo hiriburua? Nairobi. Dakar, zeren itxura du Bilboko Guggenheim Museoak? Itxasontzi batena. Ondo. Ze postutan jokatzen du Jon Mari Ezkurrena pilotariak? Horrelari. Atzelari. Kanarietan, 3 badira, ze ordu da Parisen? Laurak. Oso ondo. Zer irudikatzen dute Olinpiar Jokoetako 5 eraztunek? Kirol desberdinak. Kontinenteak, ze hizkuntza da ofiziala Txekian? Txeko. Txekiera, bai. Zuriarekin batera beste ze kolore du Finlandiako banderak? Urdina. Bai. Ze instrumentu jotzeagatik da batez ere ezaguna Elton John musikaria? Pianoe. Bikain. Zemagarren mendean jaio zen Frédéric Chopin musikaria? 17. 19. Zenbat U ditu xuxurlatu hitzak? 3. 3, bai. Ze kiroletan aritzen da Imanol Ansa? Paso. Erremontean, ze herrialdetan zaude, dulantzin bat zaude? Hungarian. Araban? Ze klima mota dago Jamaikan? Tropikala. Bikain. Alemaniako ze hiritan egiten da Oktoberfest jaialdia? Munich. Munichen. Zenbat jokalari daude beisboleko talde bakoitzean? 6. 9. Zer da argia iragaten uzten duen materiala? Iragarria. Gardena. Ze hizkuntzatan dut jatorria urgulitzak? Euskera. Gaskoia. Nola idatziko zenuke amasik zenbat gerro Erratu bat? baitu, denbora. Iker eta Beñat, hau da sokatila etorri eta lehenengo aldian gertatzen dara be, bai, ezta? Eta egia da dulantzi, badela doinukerari dagokionez eta... Bai. Bueno, zelan, Iker Beñat? Bueno, Ondo. a ver, Ondo. ondo ez, baina, bueno. Baina gaizki ez? Bai. Baina ja, helburua beteta eta pausuz guaz. Bai, Ondo, urrengo miluzen, segun zain, mutilek. Bai, Gerarte. Hemen txe, jaun Andreok, 3. miluzeko finalean, Eiderretan Aroa. Bai. Zer egin gogu, ja, miluzeri ordiziako kartela jarri? Bai, zapi bat hor. Bai, ez da? Bueno, zuen pozik. Bai, oso. Ez genuen asko espero esan duzuluen? Ez, batez. Oso programa egin duzu gaur, neskak? Bai? Aurrera eta aurrera etengabe.
Zakuaren atzetik, Bai. ez dugu harrapatu oraindik, baina nahi genuke, Erne, gaur jokoan baititugu 57.150 euro. Hartu arnak pixka bat, bitartean, aipamen berezia emara dukagu Bilboko Urrezindora ikastola bai, oraintxe, baina, aipamen berezia, zenbat alditan etorri den bera. Duela urte asko ere, hemen zen Miramonen txalo joka. Antxon Irusta iragazlea. Eta Urrezindorako lagunak. Ipuin kontalaria. Da beste. Eskerrik asko Antxon esaten egon zela Iban Garat eta Bizok ikusten. Aspaldi. Duela 25 urte, esan du. Betizun eta oso ondo. Eskerrik asko dan hori, Ondo bizitzak aurrera darrai, dementxe gauz Eider Naroa. Finalaren atarian, badakizue, zuek hemen, guztien aurrean egingo duzu zeuen ariketa, baina etxien bakotxak beran egiteko aukera ere badauka. Aplikazioarekin, venga, batera sinkronizatzeko momentua iritsi da, guasi eta zuepe bai, azkarrenak saria. Eider Naroa, guk 11koa egoki jarriko dugu eta urrezko galderaren erantzun zuzena. Ere, beharko genuke. 57.000 euro hoiek ordizierantz bialtzeko, ondo? Neskak, sorte hon non? Eskerrik asko. 100 metrotik gorako altura duten monumentu eta eraikinak dira. Denbora. 100 metrotik gora. Keopsen piramidea. Eiffel Dorrea. Sydney Opera House. Pisako Dorrea. Taj Mahal. Ez da, ez? 1 metro. Taj Mahal ere egiten, gero aldatza. Familia Santuaren templua. Familia, bai. Bueno, igual ez da. Claro, bai, eta segi. Bueno, Empire State. Burj Khalifa. Kanazawa 21. San Basilio Katedrala. London Eye. Egiaztatu egingo dugu, 11koa kokatuta. 2 akats bakarrik. Eider Naroa. Familia Santu. Bai, zu uste zuzetz. Eta hau, esan dizu. Zea, Vale, jarri. Lau akats. Zea, Pisoko Dorrea. Vale. Kanazawa. Vale, eta zein jartzen. Esan oso. Mateo. 2 akats. Hau, nik San Basilio jarriko nahi. Eta zein ez ez zein. Vale. Keops. Bueno, ez da bira. Azken segundoak. Horrela utziko dugu. Eider Naroa, 11koa kokatuta. 100 metrotik gorako eraikin eta monumentuekin gaude. Jokoan, urrezko galdera 11 hauetatik sarrera garestiena duten 2 dira. Denbora. Nik uste Burj Khalifa baietz, ze orokorren hor dena bastante garestiena. Eta Empire State igual baita ez. Empire State. Edo London nahi. Zein? Empire State. Aukeratu? London nahi. Inflazio batik tola. Inglaterran da. Eider Naroa, ze moduz? A ber. Horrezko galderakin zalantzan, baina bestela, bueno. Txukun. Bueno. Osondo. 100 metro, asko da. Bai. Keopsen piramidea. Gizako nekropolian. Bai? Nekropolian 3 piramidetan handiena baita. 128 metroko alturarekin. Eiffel Dorrea be bai? Erraz. 300. 330 metroko altura, bai.
Londonai, Londreseko noria. Bai? Londoneko atrakziorik bizitatuena, 135 metroko garaiera du. Igual ez zen garesti izango. Moskuko plaza gorrian. San Basilio, katedrala. Ez? Iban izugarria txarraren agindu zerekia, baina ez da izugarria, ere 57,5 metroko altuera du. Pisako dorrea ez? Okertuta gainera, Aroa? Bai, Bueno, zuzen ere ez, 58 metro luze da. bale. Ondo. Kanazawa 21. Ez. Japoniako arte garaikideko museo zirkularra 15 metroko altuera besterik ez. 150 euro. Eider, Naroa. Aurrera goaz. Burj Khalifa. Bai. Dubaiko etxe horratza, munduko eraikinik altuena. 828 metroko altuera du. Buah. Bai, Bai, hori esan zuen arkitektoa. Buah. Hau da, hau. Empire State. Horrez kontzaketa eskatuten diez, konduteko eta. Bai, Eider, Naroa sakoa irabazita. zartara. Da eskontzen bertara. Bai. 453 metroko altuera. Garai batean munduko eraikinik altuena hau. Ua, uste derra. Bai. Venga, Bartzelonan, Familia Santuaren templua, bai? Oraindik hortxe gira eta lanean, 172 metroko altuera, munduko elizarik altuena. 225 euro. Sydney tokin daukat dudan. Zalantzak? Sydneyeko opera hausaken. A ber, Bai edo ez, hor aldaketa batzuk. Egiten aritu gara. bai, baina, joa. Bai eremuan geratu zaigu? Zuzena da? Ez. Ezezkoan biak. Bai, Sydney Opera Housek 75 metroko altuera du. Taj Mahalek berriz. Handia, bai, altua baino handia. 73 metroko altuera du. 225 euro. Eider, Naroa zauentzat, aldatuko dizkidazue aurrezko galdera eskuratzeko. 1000 euro, esate baterako. Bai, a ber, Bai, ez da? A ber, Urrezko galdera, Sakura, ezin gara abiatu, akats pare hori izan dugulako, baina urrezko galderak ere saria dauka. 1000 euroko saria, eta 11 hauetatik sarrera garestiena duten biak zeintzuk diren galdetu dugu. Dubaira goaz, Burj Khalifa. Handena garesti, esan duzu. bai, horregatik jarri hor, emiratotan taula bastante garestian danen, así que, a ber, ez dakit ba. Zuzena da? Ondo, sarrerarik merkeena, 55 euro ingururen truke eros daiteketa. 179 dirham, zehazki. Empire State, esan dugu? Bueno, pelikula asko eta bertan, Bai. King Koni galdetu. Sarrera garestienetakoa baldin bada, 1000 euro. Zer Naroa, urduri, izan daiteke igual, New York ere ez da merkea, hori egia da. Eske, bai, eta famatunetariko izan da, igual horregatik. Dailar handi egongo da. Ez Dailar dakit, ez prezioa dakit. igota, igual jendea jarraitzen du Turismo bali igotzen. gauki igual interesatzen zaie. Gero katalanak daude bestaldean. Bai, ez dakit. 1000 euro, irabazteko aukera. Eider, Naroa. Garestienen artean, Empire State eraikina New Yorken. Bai!